Kaixo, ongi etorria, ekuazioekin hasiko gera. Bigarren mailako ekuazioak errepasatuko ditugu azkar-azkar. Bideo honetan, bigarren mailako ekuazio osoak eta hurrengoan ez osoak. Lehenengo mailako ekuazioak ikusteko eta errepasatzeko aurreko mailetako bideoak badituzu. Orduan, gogoratu. Ekuazio batean bi atal ditugu, ezkerreko atala eta eskuineko atala, eta biak berdinak izan behar dute. Zertaz osatuta dago ekuazio bat? Batugaiaz. Hemen dago batugai bat, hemen beste bat, eta hemen beste bat. Deitu daiteke batugaia edo gaia ere bai. Eta hau izango litzake bigarren mailakoa, gai bat delako bigarren mailakoa. Ez badago bigarren mailakorik, adibidez, hau izango litzake lehenengo mailakoa. Eta gure helburua da ekuazio bate soluzioak edo soluzioa aurkitzea. Zer lortu behar dugu? Berdin 0. Orduan, gai guztiak eraman behar ditugu ezkerretara eta jarri berdin 0. Eta oso importantea da, koefiziente nagusia, bigarren mailakoaren koefizientea, positiboa izatea. Negatiboa baldin bada, denak ingo ditugu bider minus bat, eta ikurrak aldatuko ditugu. Orduan, adibide honekin hasiko gera. Zer egin behar dugu? Dena ezkerrera eraman eta ordenatu utzi. Orduan dugu, isa berbi, gero jarriko dut hau, batutzen dena kentzen, ken bi isa gehi bat. Berdin 0. Orduan, ikusi duzu bezala hemen, zer dugu? Ekuazio oso bat. Dugulako bigarren mailakoa, lehenengo mailakoa eta gai askea. Orduan, formula hau aplikatuko dugu. Formula aplikatzerakoan, erroan barruan dagonari deitzen diogu diskriminatzailea. Orduan, 3 aukera daude. Izan daiteke positiboa ateratzea, orduan, 2 soluzio daude. Izan daiteke 0 izatea, orduan, soluzio bakarra dago, eta negatiboa izatea. Negatiboa baldin bada, ekuazio horrek, adibidez honek edo beste batek, ez duke soluziorik izango. Hori grafikoki nola ikusiko genuke? Bagu baldin badugu, grafiko bat, eta parabola horla pasatzen bada, honek zenbat soluzio ditu? 2. Bat eta 2. Zau da, 0. I berdin 0. Horran, hemendik pasatzen erako 2 aldiz, 2 soluzio ditu. Soluzio bat zer da? Justu hemendik pasatzen da, ikutu iten dula. Soluzio bat. Eta zer da soluziorik gabea? Parabola bat hola joaten dela. Eta ez da hemendik pasatzen, ez du ikutzen. Orduan, gorago daudenak, zer gertatzen da ez daula soluziorik. Izan daiteke bera begiragotea ere, bai, ikusi. Ez du soluziorik, honek izango soluzio bat, eta adibidez horrek, 2 soluzio. Orduan, ulertuta, noiz den 2 soluzio, noiz soluzio bat, eta noiz soluzio gabea, egingo ditugu 2 ekuazio. Hau lehenengoa, eta gero dugu beste bat, odo eta ulertzeko. Ekuazio osoa da, beraz A, B eta C ditu. A da bat, B da minus 2, C da bat. Ordezkatuko dugu gure formulan. Minus B. Orduan, minus beren aurkakoa, 2. Geiken. Minus 2 bider minus 2, lau. Ken, lau bider bat, lau. Zati, 2 bider bat, 2. Zema gaituko litzaiguke, lau ken lau, 0. Zati 2. 2 bide goten dira, bat da 2 gehi 0, zati 2, eta besta da 2 ken 0, zati 2. Zer gertatzen da, 0 denean soluzio bakarra dagoela. Zergatik, 2 gehi 0, 2 da, zati 2 da bat, eta 2 ken 0 da 2, zati 2 da berriro bat. Soluzio bakarra dago, hau egin beharrik ez dago. Horrekin nahiko hau izango litzake. Isa berdin bat izango litzake ekuazionen soluzioa. Bigarren mailako ekuazionek soluzio bakarra duenez, abzisa puntu batean ikutuko luke bakarrik. Izango litzake horrela. Hau baldin bada bat, hemen jartzelako bat, izango litzake horrela, ezta? Puntu batean bakarrik, goruztu egina. Hau izango litzateke adibide bat. Oraingoa zen ikustea bestea. Bigarren ekuazio hau ere
osoa da. Orduan jarriko dugu A berdin bat, B berdin bat, C berdin bat. Tordezkatu dugu. Isa berdin, minus bat, gehi ken, bat bider bat, ken, lau bider bat, lau. Zati, bi bider bat, bi. Berdin, minus bat, gehi ken. Bat ke lau, minus iru. Zer gertatzen zaigu? Ez duela soluziorik, negatibo atera delako. Grafikoki horrela izango litzake. Ez dikutzen isa ardatza. Orduan, ez dago soluziorik. Jarko neko, soluziorik gabe. Orduan, gogoratu. Hau importantea da. Diskriminatzailea baldin bada positiboa, bi soluzio, 0 baldin bada hemen bezala soluzio bakarra, eta negatiboa baldin bada, ez dago soluziorik. Eta honekin errepasoa bukatu dugu. Beste bat arte. Agur?